Esta, bai.
Ba, arratzalde hon danori, barri osar molari barren jatok aizatzu, eskarrega mundua. Ia, lauer bak, egitutan amaitzen horren da, ia. Bueno, zen dame moduran... Gratu. Lekitzoko batzordeko jartai da moduran ato, da pizkate gure ibirriu zelan izan dara marte bizkata salduko, eh? Da zitzu gora bera ikide usan edo. Hori, martzen amazten izan egin duan orkestena eta handik aurrera bat ekitaldi batu gorren zen ikusten duen martzen, edo apirdein amabitan txikiko kantari zen egin duan, entetxu bat izan, apirdein amaiuan mendirtera, izpeda negri ez egin mendira duzidean, kala mendu bat eda. Eta bueno, gaurtu bat, gupentzaten egin duan baina dute nahiko txu bat zari, ez ezke, itzala zari eta bi bat zego, ezkerrik asko etorri zarien da nire. Gartu eta egiten bada, eta horren beste batu badara, gaman zidara ditzot, igual, Iruña patu bat frenadan pasako da lat, ez da etxe, jakara edo tafalla rutz edo bideren bateko da, berda. Bueno, hau dana, antolatu da, bueno, azgu da, gure esku dago, gizaia dinamikaren, mesua behen da barriro zabaltzeko, zer da, gizaia dinamika honen, aldarrik apena zein da, ez? Herri modura, erabakitzeko daukagun, gure etorkizunaz erabakitzeko daukagun eskabidea aldarrik, edo eskubidea aldarrikatzea. Eskubidea, oinarrizko eskubide bat da, esan genuen, ez? Ez da kontu politiko bat, oinarrizko eskubide bat ez da inundik nera kontu politiko bat, kontu prepolitiko bat da. Hemen ez da partidorik zerra atzetik. Hau da, gizarteko partaidio batzen gara, dana, dagontzako dozabartuta, dadaren artean zakadatuko mutu nahurrian erakusteko nazio bat amen, eta gu, geure burua, zer izango da, erabaki nahi du. Erabaki hori, geukartuko, ez beste nio, hori aldarrik atzeko. Orduan, ekain sortzidan hori nahi da biztaratu.